Enpresa baten arrakastaren arrazoiak zeintzuk diren jakitea lan gaitza da, baina ez dago dudarik berrikuntzaren alde egitea dela lehiakorra izateko gakoetako bat. Helburuak lortzeko beste baldintza garrantzitsu bat eta ziur aski garrantzitsuena gogo berotasuna da. Torrezar egurgunean Orozkon bi aldagai hoien alde egiten dute argi eta garbi, eta gaur egun bigarrenak gogo berotasunak kemena ere ekarri die enpresa berriro martxan jartzeko. Iazko abenduaren 27an, ia lantegi osoa galdu baitzuten sute batean. 3 hilabete geroago Olaguena Gasendia, Torrezar egurgunea berregokitu nahian dabil joetake, ezpaitakite etxitzea zer den. Eskariak aurrera ateratzeko ahalegin berezia egin behar dute, lantegiko hainbat gune oraindik egokitu gabe baitaude. Gaur, Josu Azpitarte topatu dugu Torrezarren. Euskadiko Basojabeen elkarteko gerentea da, eta lanen egoeraz galdetzera etorri da. Basojabeak eta industria eraldatzailea funtsezkoak dira gure herrian aberastasuna sortzeko. Basojabeen artean eta bertako industrien arteko elkarlana oso garrantzitsua da guretzako eta sektore guztientzako. Azken baten, sektore berdineko kate puntuak gara, bai bertan ekoizten dugunak gure basoak eta zaintzen dugunak gure basoak, eta gero hortik ateratzen den egurragaz, zuragaz egiten diren produktuak, alde guztietako parteak alkarregaz lan egitea eta alkarregaz bilatzea, zelan hemengo egurrari eta hemengo produktuei balore gehiago emon aldautzagun, eta beste alde batetik bertako enpresak hemengo egurragaz posible dan ikustea, balore handiagoa emotea euren produktuari eta kompetitiboagoak izatea gaur eguneko merkatuan, da Torrezar enpresa bereziki horretan adibide oso on bat izan da, beti bertako egurrari eta bertako produktuekin kompetitiboa izateko asmotan, eta kolaborazio hori, elkarkidetza hori beti eukin dugu beraiekin, eta oso importantea da guretzako lan jarraitzea. Basojabeen eta industria eraldatzailearen arteko elkarlanak zuraren eraldakuntza termikoa ekarri du berekin. Horri esker, Intsignis pinuaren zurari kanpo erabilera ere eman altzaio, eta horrek beste balio bat gehitzen dio. Torrezarregaz, Euskal Herriko Basogintza elkarteko konfederakundeak eukin dugun lankidetza, da batez ere bertako egurrari ahalik eta balore erantzi gehien emoteko teknologia baten. Teknologia hau da egur eraldaketako teknologia bat, beroarekin bakarrik emoten zaio egurrari, kanpoan ere erabiltzeko ahalmena emoten dauzo bertako egurrari, egin aldugu bai etxe bizitzatako eta eraikinetako kanpo aldean, bai fatxadatan, bai terrazatan, balkoietan, eta ikusten duguna horrekin heldu algarela merkatuko kalidadezko produktuetara, bertako materia primarekin, basoak daukazen kalidade honetako egurrak balio erantzi gehiago emon aldautzagu, eta industria holan ere kompetitiboa izan alda merkatu honetan. Joan den abenduan, zura termikoki eraldatzeko lekua sugarrek suntsitu zuten. Juan Antoniok, zura lantzen 60 urte daramatzan familia baten izenean hitzeginez, ezbeharraren ondoren jaso duten babesa eskertu zuen, eta enpresarekin jarraitzeko familia honek erakutsi duen kemena azpimarratu zuen. Aste gutxi barru, zura termikoki eraldatzeko ganbera martxan egongo da berriro. Iberiar penintsula osoan dagoen bakarra da. Familia txiki baina handi bat garenez, Torrezar zerrategiko langile guztien ahaleginari esker eta jendearen laguntzari esker indarrak bildu eta aurrera egin dugu. Orain, erretako instalazioa lurrera botatzen ari gara. Pabilioi berria eraikitzeko proiektuak mahai gainean ditugu. Makineria guztia galdu genuenez, dena berritu behar dugu. Zura beroaren eraginez eraldatzeko ganbera bakarra zen penintsula osoan, baina laster martxan izango dugu berriro.
Gure produktuei beste balio bat gehitzen die, eta egiten digun ekarpena hori da. Kasu honetan eta Euskadiko Basojabeen elkartearekin elkarlanean, erronka bati heldu diogu, produktu berri bat sortzeko erronkari. Produktu hau oso lehiakorra izango da batez ere zur tropikalekin. Merkatu horretan lehian aritzeko aukera emango digu. Olaguenaga familian 3 belaunaldi daramatzate zura lantzen. Torresarrek 25 urte ditu, baina 60 urte joan zaizkie pagomakurren lan egiten. Hau, 3. belaunaldia da. Lehenengo belaunaldia nire aitarekin eta nire aititarekin hasi zen, pagomakurren. Beraz, guztira, 60 urteko ibilbidea da gurea, eta Torresarre gurgunean 25 urte daramatzagu. Zuraren mundua oso ondo ezagutzen dugu. Eraldakuntza guztiak egiten ditugu. Dibertsifikazioa importantea da, oinarrizko produktu batzuetatik abiatuta produktu berriak sortzea. Nire ustez, sektorean bizirik jarraitu ahal izateko, produktuari beste balio bat gehitu behartzaio, ekoizpenak ugaritzeko eta sektorearen barruan pixka bat denetik egin ahal izateko. Hasieran aritzarekin eta gaztainondoarekin egiten zuten lan, eta hortik aurrera evoluzionatuz joan ziren. Zuraren 2. eta 3. eraldakuntza eskaini arte, altzariak, peletak eta abar merkaturatuz. Eta azken jauzia, termikoki eraldatutako zura izan da. Horrek balio handia ematen dio Euskadin ekoizten den zurari. Hasieran zerrategi bat zen. Lehen eraldakuntzako enpresa huts eta gordin bat. Baina dibertsifikatuz joan da eta 2. eraldakuntza ere barnean hartu du. Produktuak hemen berton amaitu eta gure altzari dendetan merkaturatzen ditugu. Makina berriak ekarri ditugu. Berrikuntzak ere egin ditugu. Tratamendu fitosanitarioak aplikatzen ditugu esportatu ahal izateko. Zura ere lehortzen dugu eta zur nobleak zerratzen jarraitzen dugu. Batzuk modu naturalean lehortzen ditugu eta beste batzuk gure lehortegietan. Kalitatearen aldeko jauzia, Basojabeen elkartearekin lortutako akordioaren eskutik heldu zen, zura bero bidez eraldatzeko ekimena lagun. Gaur egun Torresarre gurgunean, gogor alegintzen ari dira, suteak utzitako ondorioak gainditze aldera. Torresar enpresa hau adibide oso ona da. Abenduan ekin zuten ezbehar horren ondoren, euron aldetik ilusioa eta konfiantza hau eukitea egiten daben proiektu honetan aurrera egiteko eta proiektu honekin jakinik bai enplegua eta beraztasuna sortu aldala hemen eta horretan jarraitzea animoekin guretzako zoriontzekoa da eta lan eskertzen dautzagu animo horretan eta animatzen dautzagu baite jarraitu dagila. Olaguenaga sendiak ezin hobeto islatzen ditu herri baten izaera ekintzailea eta zailtasunak gainditzeko nahia. Ez baitira gutxi izan, abendu bukaerako sutearen ondorioz gainditu behar izan dituzten zailtasunak.